Iez Bartanem, nire izena Bardan da eta armeniarra naiz. 1915–1923. Otomandar inperioak eraginda. Historian zientifikoki planifikatu, antolatu eta gauzatu zen lehen genozidioa. 1936ko urrian. Hernani. Kopista frankistek burututako fusilamendua. 200 hilakotik gora. Aitzol, Martin Lekuana eta beste hainbaten artean. Mila 1927–1934. 4.000 emakume eta haur preso. 107 emakume eta 8 haur hildako. Bertako haurrak ez ziren normaltzat hartzen, eta familia frankistei ematen zitzaizkien. Baina benetan merezi izan aldu emakume horien sufrimenduak? Gurs 1939an eraikia izan zen Gerra Zibileko errefuxiatuentzat. 1940an, Bigarren Mundu Gerra hasi zen eta Gurs kontzentrazio eremua bihurtu zen. 5.500 euskaldun, 1.100 hildako. 5.500 judu kanporatuak Auschwitz eta Mautausera. 1933–1942. Holokaustoa, genozidio etniko, politiko eta erlijioso. Antisemitismoa, elbarriak, homosexualak. Komunistak, arerio politikoak eta ijituak. Soluzio finala. Ingelesak Ipar Irlanda bereganatu zuten. 3.524 hildako ekarri zituen gerrak. Horietatik 1.857 zibilak. Irlandar protestanteak, unionistak, erresuma batuaren alde zeuden. Errepublikar katolikoak Irlandako errepublikarekin bat egin nahi zuten. Herri bat gara, zergatik egin elkarren aurka? Apartheid. 1948–1982. Hego Afrika. Txurian gobernuak beltzen eskubideak zapaltzen zituen inpostatutako erregimena. Itotako ahotsak. Estalitako begiak. Kolorea noraino iritsiko da. Hori besterik ez bada. Kolore bat. Euskal Herrian gertatutako zentzurik gabeko indarkeriaren aurrean ezin ditugu begiak itxi. Erailketak, elbarrituak eta zaurituak, bahituak, torturak, mehatxuak. Ia 45 urte igaro dira gure herrialdetik bota gintuztena. Faltan botatzen ditugu gure herriko txokoak. Gure etorkizuna nolakoa izango denaren beldur gara. Munduko nerabeniarenak bullyinga jasaten du gaur egun. Ziberbullyinga jasaten dutenen adinaren batazbestekoa 13,5koa da. WhatsApp, ziberbullyingaren jatorri mingarria, irainak eta mehatxuak. Joan den urtean, 87.000 emakume hil zituen indarkeria matxistak. 18 ordutik behin, emakume bat hiltzen dute. Sexuaren gainetik pertsona gara. Zergatik gertatzen da hau? Babesa, asilo politikoa. Adierazpen askatasuna. Egia, justizia eta erreparazioa. Duintasuna. Askatasuna. Pentsamendu, kontzientzia eta erlijio askatasuna. Akordioak. Bakea. Arrazakeriarik ez. Bere historia ezagutzen ez duen herria kondenatuta dago. Esnatu gara. Adi-adian gaude. Indarkeriarik ez. Justizia. Elkartasuna. Tratu txarrik ez. Errespetua. Berdintasuna. Gorrotuik ez, baina ahaztu ere behin ez.